Larrialdietarako ebakuazio plana. Nola jokatu behar duzu larrialdi egoera batean? Larrialdiren bat detektatzen baduzu, jo alarma. Hauek fakultateko korridoretan daude. Zer egin alarma entzutean? Alarma entzutean edo ebakuatzeko abisua jasotzean, lasai egon eta gutxi egiten ari zarena. Modu ordenatuan ateragunetik eta jarraitu paretetan dauden larrialdietarako seinaleak. Larrialdi irteera hurbila non dagoen erakusten dute. Larrialdi arduradun bat badago, bete bere jarraibideak. Mugikortasun urriko pertsonek babesguneak dituzte, seinaleen bitartez adierazleak daudenak. Zer ez egin? Ez egin korrikarik, eta une oro mugitu lasaitasunez eta modu ordenatuan. Ebakuazio prozesua ahalik eta arinena izan dadin, ilaran jarri, ibili hormatik gertu eta saihestu irteeretan pilatzea. Ez erabili igogailua, joan beti eskaileretatik. Ez galdu denborarik objektu pertsonalak hartzen. Eraikinetik irtetean, joan adierazitako bilgunera. Seinale honekin daude markatuta. Eskoriatzako kanpusak 2 bilgune ditu. Bata, eraikin nagusiaren parkinean dago. Eta bestea, Dorleta eraikinaren parkinean. Aretxabaletako kampuseko bilgunea kanpoko parkinean dago. Ez mugitu bilgunetik eta ez itzuli lantokira arduradunak ezer esan arte. Ebakuazio plana ezagutzea erabakigarria izan daiteke larrialdi egoera batean. Beraz, bete adierazitako jarraibideak. Eskerrik asko zure arretagatik.